Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudur luze bat, haientzat dirua biltzen. Plazazar baten erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, batuta zilarresko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada hain xakar, Urainako direktoreak Parisen ez dira amar. Urainako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez egona, arras konsolatutzera, ta beren buru entzatzateko dirua irabaztera. Pepito, alaizu arpegi hori motel. Begira, gure lagun guztiak etorri dira, den-denak. Arratsaldeon kuadrilla, zer modu zarete, ondo? Ederki! Oso arduratuta nago nagusi. Ez dakit non utzi dudan nire kapela mitikoa. Zure buru gainean eramaten duzun kapela hori? Bai, Makinari kapela? bai, Kapela urdin eta xelebre hori? bai, horixe. Ba, nik ere ez dakit non dagoen. Hau da misterioa? Zein da misterioa, Ezagutzen dezuen lehua? Misterioa non? Juanito Antorontonton! Barkatu Andreño, baina nortzara zu? Ni? Juanita Kukurruku detektibea. Kukurrukuku, bai. Oia loka galanta da tipau. Kukurrukuku ez? Kukurruku asekaz? Ene, hirugarren lerroko txoronpi horrek korroska daitzela bota nahi du? Aha, banekien. Ea, zein da hemen argitu beharreko kasua, Bartolo? Bartolo ez, Maitane. Ara, nire lagunak bere makinari kapela galdu du, eta ez dakigu non dagoen. Lapurreta ikaragarria gertatu da beraz? Bai.
kapelaua galdu alduzue? Bai. Bai. Kapela xelebrea? Bai. Kapela urdina? Bai. Zer, aurkitu alduzu? Ez? Ez da arrasturik ere. Baino lasai, Ez etxi! Laizterra aurkituko dut dena! Gogoratu leloa! Misterioa non? Juanitan! Tarantantan! Agur betirako nire kapela doktorea. Ai, Pepillo, hartaburua zea gero, Ja, begiratu niri. Ez alduzu ezer arrarorik ikusten? Ez. Ai, Pepillo, begiratu arretaz favorez. Bai, bibote azten ari zaizu. Ai, ez duzu erremediorik, Ai, bala! Gora Euskadi! Biba Berango! Zu bai zaela jatorra nagusi. Eta detektibe aparta. Eta ez Juanita Mondongita hori. Ai, Pepillo, ekarri zozketa kutxa eta kontu bidean kapela galdu gabe, aitu! Lasai, lasai. Bene, aizue, tipo honek ze elefante baten tamainako betaurrekoa behar ditu, ezta? Ai. Konturatu zeate kapela nino gara, baietz? Baietz! Zen, Pepillo! Egunen batean argituko dirazu nola aurkitu duzu nere kapela. Zu bai jatorra. Esplikatuko izu. Ia ba, lagunok zozketarekin hasiko gara. Ia ba, talde gorrian hor dugun. Ia ba, lehenengo partaidea zein den... Eba Robles! Ja, Eba Robles! Haupa, Eba! Arratxaldeon, Eba! Zemoz? Ondo. Sorpresa itzela, ezta? Bai. Animatuta? Bai. Ederki ba, ia bat talde gorria osatzera goaz. Ia ba, bigarren partaidean orden... Ia. Ia ba. Beñat Makua! Haupa, Beñat! Gorrionea, Molder, Aurra, Bezpeño, Gazuna, Zimuz! Ondo, animauta? Bai. Earki ba, talde gorria osatu dugu lagunok. Eta orain ezagutu ditzagun gure talde urdineko lagun gaztea. Ea, Asier Andrés! Haupa, Asier! Arratsaldeon, Asier! Zer modu zaude? Ondo. Ondo, bizikletaren bila etorri zara? Bai. Ondo, hori da jarrera motel. Zarain zure taldekide ezagutuko dugu, hemen txedu. Mikel Rodríguez! Kaixo, Mikel? Kaixo. Zeintzu dira animatzen zaituzten horiek? Horko goikoak. Zer dira, gelako lagunak? Bai. Bai, gazte lagun jatorrak motel. Ea ba, hemen talde urdina, hor talde gorria. Lagunok orain ez dugu detektiberik behar izan ere, gu bakarrik kapaza gara ikatzaren bila joateko. Eta ondoren, bere alaxe mentxe eukiko gaituzue, final erdi antolatzen. Gogoratu, Gero arte, agur! Agur, guazen. Arratsaldeon! Ongi etorri trikitronera! Kaixo, moñoñoak! Ze ongi pasatzeko prest etorri altzarete? Bai! Begira ba. Gaur San Felipe eguna ospatzeko bolo izugarri bat egingo dugu. Begira ze litxarreria, gozokiak eta bestelakoak ekarri ditugun arranpuian zuei botatzeko. Konforme?
Konforme orduan? Tira! Iaupa! Yuhi! Aupa! Stop! Baina. Xeari ez, majaderoa? Gurutze gorriko aktivista bihurtu aixala? Zer ba? Zer ba? Baina begira mesedez, ume hauek ondo elikatuta xaudek, ondo egi ere, potoloak, musu gorriak, aurpegi borobilak, txiribitonen seme alabak ematen ditek eta. Bai, hori oso ondo zegok mirri, baina hau, Amoña Martxelone prestatu digu otarra, aurtsoen artean dana banatzeko. Takitxo? Fastidiarse! Zai, bamolio. Eurekin banatzen baldin baditugu hemengo litxarriek, segeratuko da guretzat, Zerrez? Eureka! Hume potolo guztiak jan, eta gu hemen miseria gorrian, Goseak amorratzen, ez zaok eskubiderik. Mirri, baina bolo-boloa egin beharra zegok, motel. Oso pozik jasoko dute dena. Ez, bolo-bolo egin behar alda, ez. Eta gainera, Mirri, begira ze aurpegi politia dituzten. Baina, aingerutxoak dirata, begira. Aingerutxoak, hauek krokodiloa dira, krokodiloak. Gainera, Mirri, gauza bat esango diat, egoskorra izi, erabat egoskorra. Ni egoskorra? Bai. Eta bau kompletoa, horixe. Eta gehiago esango diat oraindik, hau, Amoña Martxelonek prestatu du denon artean egiteko. Eta Amoña Martxelonen agindua alaxe da. Amoña Martxelon azkeneko boladan pixka bat mareatu da xabilek. Ez dik ondo ulertzen. Ba, begira, nire ustez, Mirri, egin berrazego, bolo-boloa egitea oso gauza polita da. Atsegina, aurrak ondo pasatzen dute. Ez. Hain dira politak. Ez, eta ez. Ez dago bolo... Tira, Mirri, agoizilik ambulantzia ematen duketa. Ez, okerrago, zuhiltzaileen kamioieko sirena ematen du. Buruko mina ez, beste leku batean izango dukik mina, Ire ipurdi txabaloiekin lukankak egiten ditudanean, babolio! Tira, Mirri, baina ez daukat zer kexatzerik, ze txiribitonek Amoña Martxelonen agindua bete besterik ez du egin. Amai, igual zaidak, hor konpon, Amoña Martxelon, esan, hor konpon, Amoña Martxelon! Txiribiton, lehenbailen kantuan hasi beharko dugu, basapizti hau nolabait bairetzeko, bestela gureak egin du, Amai, ni baretzeko janarien kontuekin zerikusia duen abesti bat egin beharko duzue, bestela triskantza itzela antolatuko dut hemen, Tira, ondo da. Orduan, popatxoak eta nana. Mutil txikia zarazu, ez baituzu jaten isile eta gogotsu. Mutil handi egin nahi bat duzu, denetik asko jan beharko duzu. Opatxoak tababak bazkaritan, talotesne beroa afaritan. Hau amatxondako, hau aita txondako, hau kepatxondako, hau miren txundako. Oiazten dijoa gure mutikoa, oiazten dijoa gure mutikoa. Neska txikia zarazu, ez baituzu jaten isile eta gogotsu. Neska handi egin nahi bat duzu, denetik asko jan beharko duzu.
katilu bete esne gozaritan, koko eta papa bigunak askaritan. Hau amatxondako, hau aita txondako, hau kepatxondako, hau miren txondako. Hoi ezten dijoa gure neskatoa, hoi ezten dijoa gure neskatoa. Neska edo mutil txiki txikia zarazu, ez baituzu jaten isil eta gogotsu. Neska edo mutil handiegin nahi bat duzu, den-denetik asko jan beharko duzu. Tunkion barik geldi zintzo ta isilik, jan behar duzu den-dena, den-denetik. Hau amatxondako, Hau aita txondako, hau kepatxondako, hau miren txondako. hoi ezten dijoa gure neskatoa, hoi ezten dijoa gure mutikoa. Aha! Hemen zerbait gertatu da. Eta ba, aldakizu zein den nere leloa? Misterioa non? Juanitan! Tarantantan! Katinu bat esne pixka batekin. Inguruan esne tanta batzuk. Eta atzapar batzuen arrastoak. Zuei, ze iruditzen zaizue? Kasu interesgarria dirudi ezta? Aha! Juanita kukurruku detektibek bere alargetuko du dena. Bat, katinu honetan esnea zegoen ezta? Bai edo bai? Oida? Bi, norbaitek esne hori eban egin du ezta? Eta atzapar arrastuak baldin badaude, animalia bat izan da ezta? Eta ona sartu baino lehen, katuaren marru entzun dugu, 3 aldiz, miau, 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 ezta? Aha, eta 5! Katinu honetan, izen badago idatzita. Mixifu ikuste alduzue. Aha, aha, aha! Esnea, txakur batek edan du, txakurrak! Ezta? Nola? Seguru ezetz? Arraioa? Serio demonio ikertzen segi beharko dut. Barregarri geldituko naiz bestela. Barakaldo nere jende jatorra daukagu, eta hoien artean gure lehiakideak. Talde gorrian lehenengo partaideak Eba Robles izena du, ezta Eba? Bai, Eba, zenbat urte dituzu? 8. 8? Aizu, eta galdera bat. Ze paiazo da gehien gustatzen zaizuna? Txirri? Txirri. Mirri ala txiribiton? Txirri. Txirri, eta zergatik? Ondo portatzen delako eta bekaina gustatzen zein nola duen. Ah, bai,
Tira, ez da aukera makala, eta bigarren partaideak Beñat Makua izena du, ezta? Bai, Haizu, Beñat, zenbat urte dituzu? 8. Eta zuri zein paiaso da gehien gustatzen zaizuna, txirri mirri ala txiri biton? Txirri. Txirri? Bai. Zergatik? Ze formala delako eta askarra delako. Hala, ez da aukera makala, ez daukan irakiran beste baten antzik, batira animo biei momentuz eta txaloak talde gorriarentzako. Tira, Ederki ezagutu dezagun orain, talde urdinea, zein den, nortzara morrosko. Asier Andres. Asier Andres, haizu, Asier. Erakutsi ze gertatu zaizun begian, ze gertatu zaizu? Zauria. Zauria, ara, eta nola egin duzu zauri hori? Sardeskarekin. Sardeskarekin? Haze bizitza arriskutsua daukazun zu model. Eta nor da Asierren taldekidea? Mikel Rodríguez. Mikel Rodríguez. Zena zure zaletasunik handiena, Mikel? Kotxea. Kotxeak zergatik? Gurpila dutelako. Gurpila dituztelako, ara, ez da erantzun makala. Eta zer esan diazu esan nahi zenuela? Nahi dut eman Agurtu? agurtu Rontegi eskolari eta Txila Martin Sarai eta Txila Paz Horri. Oso ondo, baizue. Txalo handi bat, gure talde urdinaren txagonez ere. Eta orain, gure tren maitea besterik ez zaigu falta. Felipe, ator! Finaletik hasiko gara, bizkanaka gure lekuak hartuko ditugu. Eta Eba, zure txanda da, beraz, lasaitu, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Eba! Ui, haupa animo Eba! Iepa! Jankitza! Bi! Primera! Hiru! Animo Eba! Iaba, lau! Osebi! Iaia! Jesus eskauda punteria! Sei! Iaia! Zazpi! Haupa Eba! Haupa Eba! Ui! Iaia! Ui! Animo Eba! Ui! Erki Eba! Zazpi sartu ditu Eba! Erki Eba! Haizu eta horren Beñaten txanda. Beraz, Beñat, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, animo Beñat! Haupa Beñat! Iepa! Animo Beñat! Ai! Ui! Ia punteriari bat! Oi bai! Ia! Primeran! Ia! Hiru! Oso gizia Beñat! Lau! Animo! Ui! Ia! Bost! Oi bai! Ia! Sei! Animo Beñat! Ai! Animo! Zazpi! Oso gi! Ui! Zazpi azkenean ez dago bat ere gaizki, Tira bat, talde gorriak bukatu du beraz, deskansatu lasai bankuan, eta ikus dezagun talde urdinak zer egiten duen. Asier, Ja Mikel, ba. zuen txanda. Asier, begira, hemen txeun zuzure lekua, hortxe, eta hasi nahi duzunean. Haupa, Asier! Iepa! Jesus hau da bindarra goten! Venga, Iepa! Asier. Animo, Asier! Bat! Primeran! Bi! Jesus boten, hau da bindarra! Ui! Ia ba, Asier! Ui! Lasaitu eta konzentratu, Ui! Ia ba, hirugarren gori! Ai! Animo, Asier, lasai! Ai, Asier, lasai, hartu lekua, hartu lekua. Ia ba, Asier! Uepa! Lasai, Ui! Ai! Ia, azkeneko aukera! Hiru! Animo, Asier! Oso ongi, Jesus! Etorri hone, Asier! Etorri lasai! Oso ongi, Asier! Hiru sartu ditu eta orain Mikelen txanda. Beraz, Mikel, hasi nahi duzunean. Iaba! Ba! Primeran hasizea! Bi! Oso ongi! Ui! Iaba! Hiru! Oso ongi! Epa! Lau! Erki! Bost! Bikain! Eta sartu azkenean! Epa! Iaba! Sei! Bai! Erki eta Mikel! Zazpi! Jesus! Iaia! Zortzi! Behatzi! Oso ongi! Bederatzi guztira! Lagunak finalerdia bukatu da, guazen danak aurrera! Etorri! Ia zer gertatu da gurez finalerrian. Talde gorriak hauxe egin du Ebak, zazpi sartu ditu eta Beñatek ere bai. Beraz guztira 14 puntu dira txalba baientzako. Oso ondo! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue Asierrik hiru ikaspusketa sartu ditu, eta Mikelek bederatzi guztira 12 ikaspusketa, eta Eta talde beraz... gorria finalera pasatuko da, zorionak bioi! Oso ondo! Eta talde urdineko partaidek motxila dotore hauek eramango dituzte opari bezala etxera, eta zuen txalo zaparra da! Ederki egin dute, beraz talde urdinak Oso ondo. deskansatu dezake, ez baita finalera
finalerako gogor entrenatu beharko du. Hori beralatxe izango da, gero arte, agur! Agur, guazen! Baina, ikseri egiten dio barre, babolio. Txikia? Nor da hemen txikia? Tira, Txiribiton, tamainak ez dik aixolik, motel. Danbor kontuetan ez behintzat. Beire, horreitu zaitezte bestela, historiak utzi dizkigun hainbat izen ospetsu batzuetaz. Adibidez, Napoleon Bonaparte, Torreburruno, Lazkao Txiki, Erpurutxo... Dendenak nire tamaina berberekoak. Dendenak kategoriako kakanarruak. Kontuz, txikiak bai, baina kakanarruak, Tira, pikutara eztabaida antzuak. Ona, gure musikari zena erakustera etorri gera. Eta emanaldia astera doa Jena Andreak. Neonek hasiko du. Triste baten puzkerra izan duk hori. Txiribiton! Atenzione, atenzione! Mirri handiaren txanda da horatx. Damba! Itxi begiak, ireki belarriak, 8.000 graduko lurrikara sortuko dut Ruizen eskala. Ba, bi, eta hiru. Hago izilik, mesedez, hago izilik. Hori, erritmoaren kontrako atentatu bat izan duk, motel. Tira, zarata utza besterik ez. Berriro barriz? Ire serenata entzutekoa izango du, Entzun Euskal Herria! Zuekin, Manolo el del Bombo. Nik ez dut tutik ere entzun. Eta hik, Mirri? Ni txoritxo sistrin batzuk besterik ez. Tira, orduan argi dago, bigarren saioa abiatuko dugu, orain daukagun berdinketa apurtzeko. Nero ni hasiko naiz berriro ere, indar gehiagorekin. Hori duk, sentsibilitatea txirrispio. Ikusi eta ikasi, Bat, bi, eta hiru. Argi dago, nori emango dioten datorren urteko Donostiako urrezko danborra. Mirriri. Beno, Txiribiton, egia esan, perkusio emanaldi negargarri honen ondoren, zerbait egin beharko dugu Mirri konsolatzeko, bestela. Kantatu, ideia polita da, baina zerbait alaia behar du izan, bestela gureak egin du, ez? Ideia ona, Txiribiton, kanta polita aukeratu duk. Klik-kla, telebista. Klik-kla, piztu telebista, trak,
gogaigarri astuna, divertigarriena, naskatzen gaituena, amodioz kolore, tiro eta dolore, etxeko eta turista, xaraxu telebista. Klik, klak, piztu telebista, klak, klik, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, berak gabe zin bizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko, Egin esaxokera, ez ikusi sobera, lagunekin ibili, maiz emarri irakurri. programa unak hautatu eta ez hipnotizatu. Klik, klak, piztu telebista, klak, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, berak gabe zin bizi. Finalaren garaia! Finalean, aizue, urduri egongo zarete ezta? Urduri zarete? Noski, gure finala ikaragarria izaten da, baina urduri daudenak gure finalistak dira. Lehenengoak Eba Robles izena du. Berak 8 urte ditu. Barakaldokoa da, eta aizue bere aita, ama, eta bere animatzera etorri diren lagun guzti musu handi bat bidatzen dio, beraz, animo Eba, eta txaloa beretzako! Primeran eta honaren gure bigarren finalista Beñat Makua, 8 urte ditu eta Donostiarra den arren Santurtzin bizi da. Saskibaloia gustoko du, baita futbola ere, eta reivindikazio txiki bat egin nahi du. Katu bat izan nahi omen du etxean eta ez diote uzten, gurasoak animatzen zareten, katu bat izaten uzten etxean, eta bai bere lagun Gorka eta bere lagun Eneko agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra daundi bat, gure bigarren finalistarentzako. Eta etor dadila gure tren maitea, Felipe! Eta bezetik gabe, finalarekin hasiko gara. Eba, animatuta ezta? Bai, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean, animo Aupa, Eba! Iopa! Ai! Ieia! Ui, Ah! sartu da! Ja ba, ui, ja punteria hori! Bi, primeran! Ja, hiru, ederki! Animo Eba! Lau! Bezu neska! Ieia! Ui! Ja ba, ui! Ez, ui! Animo Eba! Bost! Bai ba! Ja ba! Sei! Primeran zabiltza Eba! Uepa! Ederki Eba! Sei guztira, eta gaizki, txalo beretzako. Eta orain, Beñaten txanda da, beraz Beñat? Animo, Beñat, zure txanda! Eta hasi nahi duzunean, apa Beñat? Ba! Zergi hasitzea? Iruka! Bi! Ja ba! Hiru! Animo Beñat! Uepa! Ja ba! Oi, ez da txartu! Lai! Lasai Beñat! Bost! Oso ondo aitzea! Sei! Ja! Uepa! Animo Beñat! Zazpi! Ja ba! Zortzi! Primeran! Ai! Iepa! Bikain egin duzu! Ai! Tira! Tira, finala bukatu da, guazetan aurrera! Azte finala! Azte finala, begira, hau itxe gertatu da, Eba, 6 hartu ditu eta Beñatek berriz 8, beraz gure garailea, Beñatu! Gure gaurko txapelduna, Txalo beretzako! Beñatu! Zorionak motel! Baina opariak denontzako ditugu, Iaba opariak non dauden, ebetxe! Gure Mario Tareak! Ebarentzako bigarren postua lortu duenez, raketa politia bakagu, Eba, zuretzako zorionak! Oso ondo! Eta gure txapeldun handiak, bizikleta dotoreo eramango du etxera, eta zuen txalo aztezina! Oso ondo! Bira, Feliperi jaten eman diogu eta gure egin beharrak bukatu ditugu, beraz orain, jolastera joateko aprobetxatuko dugu, ezta? Venga, Bai. guazen bizikleta estrenatzera! Gero eta uno. Guazen, guazen! Luz de luna para mi noche triste, para sentir divina la ilusión que me trajiste, para sentirte mía, mía tú como ninguna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Yo siento
tus amarras como garras que se ahogan en la playa de la farra y el dolor. Y siento tus cadenas arrastras en mi noche callada, que sea plenilunada, azul como ninguna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. No vuelves nunca, provincianita mía, a mi selva querida que está triste y está fría. Al menos tu recuerdo ponga luz sobre mi bruma, pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna.
potxolo eta potxolina kuadrilla, hemen gaituzue berriro! Ai, adiskideok, gaur emozionatuta nator. Mirri eta Txiribitoni nire azken asmazioa erakutsi behar diez. Meitxede, Txiribiton, gure lagun hauek, askoz nahiago dite, gubio juargan ikusi, zozomikote honen, tontakeriak entzun baino, Troglodita ergelak, hori da zaretena. Begira, nire trastea martxan ikusten duzunean Mirri eta Txiribiton, mutu geldituko zerate, mutu! Txiribiton, iordun mutu bikoitza izango baiz, turutaren xorratu egingo zaik? Ha! Baina, zer gertatu da hemen? Baina, non dago nire asmazio liluragarria? Liluragarria, Txiribitonen komuna baino xikinagoa zago. Baina, ondatu egin da, baina nork egin du hori? Oh. Juanita Kukurruku, kaixo, Juanita, txirri nahi. Bai, trikitroneko mususturiaz pregarria. Aizu, Juanita, begira, zure laguntza behar dut. Bai, etorri zite lehen bailen, geltokiko azken misterioa argitzera. Etorri lehen bailen. Mil esker. Ez, Txiribiton, ez. Juanita Kukurruku ez da oilo bat, ez. Euskal Herriko detektiberik azkarrena da. Impiusibilea duk, Txiribito baino ikertzaile askarragoa izatea, Atera kontuak, Dinosaurio honek ire txistei ere grazia aurkitzen ziek. Tira, Juanita Kukurrukuren milanoa, segituan itzuliko naiz, Segituan. Txibiton, xe espergarria, ez? Ea, hartabururen bat agertzen den hemendik bere kontura barre egiteko. Juanita Kikirriki. Kikirriki diez, Kukurruku. Misterioa non, Juanitaan, taran. Hau da, hau, gaizkile puska. Nortzuk zarete zuek? Hau Txiribiton, eta ni, Mirri, zuerori eta gukirri. Izen susmagarriak dudarik gabe. Eta zer egiten dezu hemen? Bagu ibiltzen gara, Euskal Herriko jendeak alaitzen, gure pailasokeriekin. Susmagarriak. Garzon baino okerragoa da, Ze arraio da hori? Ai, detektibe izateko kokolo xamarra xara zu, Hau, buruko mina gentzeko botika da. Eta nola funtzionatzen du? Horrela, preciosa. Alprojak, zikinosoak. Aha! Kalabozora?
atxilotu gaitiztek. Bai, baina galanta, protesta egin behar diegu, Zue lagundu, Askatu! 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 Baina, ze zarata da hau! Askatu! Ze zoologiko berri bat montatu aldute hemen geltokian, ala zer? Dena kontrolpean dago. Juanita kukurruku detektibean naiz eta nik atxilotu ditut. 2 basajaun hauek. Barkatu kukurruku andereño agurgarria, baina bi horiek Mirri eta Txiribiton dira. Batzuetan nahiko petralak izaten dira. Baina tira, adiskide honak dira, Baita zera ere. Begiratu arretaz. Handikoteak kinkon ematen du. Eta kakanarruak sintxan. Stop! Egia izango dagian, Txiribitonek kinkonekin antza pixka bat baduela, Baina ni, zintxan baino asko zez moñoñoagoa naiz. Zale egia, Agur, benur! Txiribiton, kalabozo aspergarria guk, berriro protesta egin behar dugu. Askatu! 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 Xo mesedez! Ixo mesedez! Juanita, ez aidazu, eta nola dakizu errua beraiena dela, ez aidazu? Aha! Detektibe batek ez du inoiz huts egiten. Begirada zorrotza. Gaizkile aurpegia eta hortzez betetako aozikinak. Argi eta garbi dago, deabruzitalak direla. Eta oso itxusia gainera, Batez ere, potolo handikotea. Txiribiton, ederki portatu baiz. Ez duk merezi kalabozoan egotea, Askatu! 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 Mesedez! Askatu! Isildu zaitezten, Mirri eta Txiribiton, bestela kalabozoan utziko zaituzten, betiko. Askatu! Askatu! Mirri eta Txiribiton! Ontx! Txirri! Zer? Txirri, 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 txirri! Zer? Txirri, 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 pitxirri! Gertatzen zaizue orain? Txirri, askatzen bagaituk, Txiribitonek eta biok, dida batean argituko diagu kasua. Zuek misterio argitu? Ez da txiripazeren! Begira, Mirri eta Txiribiton, aukera bat emango dizuet, baina ez gero niri barra baskeritan etorri, bestela damutuko zaizueta, Tira! Opera, Txiribiton, irekita zegoan kokolo, eta ez aiz konturatu ere egin? Aizu ikerketa egiten hasi behar duzue, edo luzaro neukiko gehituzu hemen arma kontatzen, Arraioa! Arrasto bat aurkitu dut! Seguru, kalzontzillo hauek
gaizkilearenak direla! Mirri eta Txiribiton, nahastu egin zarete, galtzontzilo dotore horrek ez du zeir ikusirik krimen honekin. Niurea da. Aize lotza, nire intimidadea hemen aizeatzea ere. Ama, hurrengo batean, hobeto zaindu nire pertenentziak. Astuari putza! Ez bota errua asto geixara joari, Juanita, zatoz mesedez, zatoz eta laguntzera, toz. Tira, barkatu, baina, tira, nasketa bat egon da, nire asmazioa aurreko zatzera gelditu da, eta, tira, ez dakit nola egin izan dudan honelakoan kasartzea, nigan ez da normala. Baina, tira, jaun Andreak, azkenean eta behin hemen duzue Txirriren makina asmakizuna. Zuku freskoak egiteko makina zoragarria! Ze txorrada! Orain ulertzen dut, zergatik ez dudan misterioa nek argitu, erresegiatzelako! Txerre. Ez da ze arraio da traste hori? Ze izango da, zuku freskoak egiteko makina perfektua! Amai, eta zertarako balio du? Zertarako balioko du, zuku freskoak egiteko, noski? Banekien, baina baixpare galdetu diatea kontradizioniko texegoen, Txiribiton, nik uste makina berri hau probatu egin beharko dugula, Zer duitzen? Tira! Txiribiton, ekin erasoari! Txiribiton, erdik! Egon geldik! Txiribiton, geldik! Bakirku! Hala, haina! Leku segururen bat aurkeko beharko dut, hiru mondongo bengandik babesteko! Aha, badakit! Itxo! Ganberroek ez dira kalabozera etorriko ez da bisita egitera ere! Aha! Animo, nagusi, nire ezake mortala probatu nahi du. Ez dakit, Felipe martxan jarri behar dugu, Pepillo. Tira, partida laburra izango da. Bueno, ez dituzu nire pelotak ikusere egingo, tira, ez da usaindu ere. Tenislaria baino, xapauru bat ematen zu, Pepillo. Baina tira, zer uste duzu? Ez dudala tanturik egingo? Ekarri raketari. Tira, Txirindon, ekin! Giharreak berotzea oso garrantzitsua da. Pepillo, lokartu egingo gara. Ai! Ja! Berotu duzu, hasiko agia orain. Banoa. Out. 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 Arraza izenuen, ez dut pilota bat bera ikusi, ez da usaindu ere, baina Pepillo,
asko eskatzeaz balin bada, ingo alduzu behingoz, ganorazko sake bat mesedez. Tira, azken aukera, Hartu. Andrea Gasik erakutsitako efektu maravilloso erabiliko du. Arrapazan. Baina tenislari patetikoa zara, txiribiton baino baldarragoa. Tira, Felipe, etorri azkar, kristaldegi batera joan behar dugu. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo. Katutxo mispilla gainean dago. Bandago, bego bandago. Txapata berriei begiran dago. Altza Felipe.